Kaixo egunon, hemen gauz, Plentziako badian. Plentziako 30. trainero estropada ospatuko dana. Eta honetan, emakumezko traineru ligako traineruak eta gizonezkoen KAE bat ligako traineruek hartuko dute parte. Erpiek atara dozu zanien, bizio danak atrapeu dozuz, zeran urten zeu jakin gozu, eskorpioiek ikutute zauz, arraina hundizek txikizek handau. Lagunik badik, dirurik badik, demonikoak daroan nadima, gerorik badik, agertzen zara, zuretzat gana, zerotik azten da. Gizere guztize urten gozau, gauak ez teu arduren. Bueno, hemen dekogu Eritz Monasterio eta Juan Carlos Gernika Arkoteko traineruko patroiak. Egunon Eritz. Egunon. Zelan ikusten duzu gaurko estropada, etxeko estropada? Zelan ikusten duzu zuen buruak moldatuko direla itsasoan? Bueno, ben ikuste dute gaurko estropada polita izan daitekela. Aste osoan zer entrenamendu oso onak egin ditugulako, batez ere hemen badian. Eta nik uste dut olatu gehiegi ez dagoen arren gaurko estropada polita izan daitekela. Horregatik ez, azkenean entrenamendu oso onak egin ditugulako aste honetan zehar. Atrapeute, zago zela. Kaixo egunon, Jon Oliban, hemen dekogu deustuko arraunlaria eta emakumezko ligako partaidea. Apur bat, azaldu aldi guzu nola hasi izan dana, badakigu aurten hasi dela, aurten jaio dela, Portugaleteko ikurrinarekin, eta nola sortu da proiektu hau? Aspalditik zegoen emakume arraunlarion aldetik emakumeen arraunari bultzada bat emateko asmoa eta kritikak aurreko urtetan egin diren saiakerei, hasi ginelako Gipuzkoako Federakuntzak antolatzen zuen ligarekin, eskertu egin genuen, aldekeriaketak ematen zizkigulako, baina antolakuntza aldetik eskaz geratzen zitzaigun. Saiatu ginen hitz egiten, existitzen ziren ligekin eta bar, eta azkenean erabaki genuen emakumeen klub guztiak elkartzea eta gure artean emakumeen traineroen elkartea sortu genuen. Apurtzu bat pentsatzeko zein izan ziteken aukerarik hoberena. Eta horretan erabaki genuen, momentu honetan, aproposena izango litzatekeela orain arte egon den bezala Euskotren Liga mantentzea, baina bigarren liga indartsuago bat sortzea. Eta horrela elkarteak konbenio bat eratu du ARC-arekin, bigarren liga hori ARC-ak ematen duen kalitatearekin kombinatu eta bigarren liga potente bat sortzeko. Uste dabe ez da egize, leixo bat zabalik dago, aukera bat baino ez dago, jefie jefe da patroi patroi, hemen goiti beran nahiak dagoz, diruaren jonki futie, lagun bako eskorpioie, lagunik barik, dirurik barik, demonioak daroan larima, derorik barik, iez ezoaz, zuretzat gana, zerotik azten da. Bizere guztize urten gozau, gauak ez teu arduren, da kantu barri beten zuten, ez natuko zara, nok maiteko zaitu ibai erditzen, eta zuga zer hori, da azken melodia udantzare, amaitzen doan artien. Amaitzen doan artien. Y estamos aquí con Jon Garaizar, directivo de Arkote. Aupa Jon, egunon. Egunon. Bueno, ¿cómo está siendo esto de organizar la regata en casa, en Plencia y tal? Tantos clubes, chicas, chicos, ¿cómo está siendo? Pues sí, la verdad que parece que los retos nos apasionan y hay que unir todo. Hay que unir la ETB, la regata de chicas, la regata de chicos. Hemos metido más de 20 remolques, los 14 vehículos de la ETB y todos los allegados. Y bien, se ha conseguido montar todo a tiempo.
está todo a punto, el campo de regatas está precioso y listos. Muy bien, y bueno, como vemos, aparte de eso, de los de la directiva y todo eso, hay también pues chicas y chicos igual de la cantera y tal, y padres y madres que están ayudando aquí también pues voluntariamente. Bueno, se ve que eso, que inculcáis mucho, ¿no? Lo que es ayudar entre toda la gente del club y todo eso. Un día grande como este tiene que participar todo el club porque da mucho trabajo, hay mucho trabajo, todos nos ponemos muy nerviosos, queremos que las cosas estén en su tiempo, a su sitio y por supuesto toda la gente del club tiene que participar, hay tachus, amachus, remeros, todo el mundo. Y remeras. Y remeras. Eso es.